ederki, bueno, ostegunero bezala, hasiko gara zuek bidalitako lanak ikusten. Bueno, lan bat ikusiko dugu, Amaiak bidalitakoa. Kim, zure ez dugu ikusiko, eh? Baimen ematen diazu ez jartzeko? Zu ja zaude beste mail batean. Osea, zaude ja nivel avanzado batean, oso aurreratu mail batean, eta kaixo Amaia. Guazen ikustera Amaiak bidalitakoa, a ber, lortzen dugun. Aurreko zuzenekoan ikusi genuena, ikusten dut ja nahita egiten duzula, laserrak jarraitzen dutela tankea. Osea, laserrek daude lotuta, osea, laserrek jarraitzen dute tiro egiten duen tankea. Hori dago guai, esan nahi du, menperatzen duzula ja, jerarkien asuntoa eta kapak nola lotzen diren, eta oso era azkarrean eta gaizki esplikatu nuena, baino, kasu honetan, laserrak zuzen jun beharko lirateke fisika logiko bat jarraituz. Baina oso ondo. Gero, Martzianitoren asuntoa, ja, esan zenigun naiz eta pixelatutak egon direla vektorialak, eredua pixelatuta edo, bueno, diente de sierra hori barkatu, baina fizikoki horrela da, egia da. Bale, arrazoia daukazu, baina, karo, mugitzen baldin badago pistola, eta, bueno, bai, ziur, argiarekin ere, laser bat baldin bada fizikoki jarraituko luke mugimendua, igual ez, ez? Bueno, eske Amaia fizikaz asko da aquí. Vale. Laserrak nabearen hasierako abiadura dauka, vale. Bueno, ados. Oso ondo. Esplikatuko diguzu beste aurreko batean fizika nola funtzionatzen duen. Las leyes físicas de la naturaleza. Vale. Martzianitoak vektorialak dira, eta, bueno, hemen egin duzuna, zure kosetxatik, da, hori, zelan hartu duzun, banan, laserra jotzen duten martzianito guztiak deseginez, edo desintegratzen, ez? Desintegrazioa oso ondo dago, eta behar den momentuan. Urrengorako ja betetzeko, igual laserrak talka egiten duenean, martzianitoekin, igual laserra desagertu beharko luke. Baina, bueno, hori ere nik uste dut badakizula nola egiten den. Ze ja kapen asuntoarekin nola ikusi genuen, nola moztu, eta bueno, baina, bueno, berdin, osea, ikusten da badakizula hori egiten. Así que oso ondo, eta aurreko ariketaren arazoa de laserrak pantailatik ateratzen zenean nola atzerak arrebotatzen zuen, igual, bueno, hori landuko dugu aurrerago, iristen garenean keyframen atalera, baina, bueno, hor zegoen arazo bat, goratzen, ez dakit hemen zaudetenek aurrekoan egon zinetenik, baina laserra pantailatik goiko partetik ateratzen zenean rebote estraño bat egiten zuen, eta hori zan, bueno, pues, badaude kurba batzuk mugimendua lehuntzeko, eta mugimendu lineala izan beharrean, azelerazioa eta desazelerazioa lehunago egiteko, eta hor, bueno, pues, hor akats txiki bat zegoen, eta ikusten dut hemen ja konponduta dagola. Así que oso ondo, nik ja ez dakit zer esan hau hobetzeko. Nik esango nuke, martzianitoen ariketa bezala, bikain dagola. Así que oso ondo. Baina gaur, ez dakit, igual aprobetxatu orain, Amaia edo beste norbaitek galdetu nahi badu zerbait
ariketa honi buruz edo ikusitakoari buruz, hau da momentua, edo aurrerago ere nahi badu, galdetu dezala, lasai. Hasiko gara gure gaurko ariketarekin, pixka bat gaurko zuzenekoa zintzilikatzen ari ditugun tutorialekin lotuz, edo nolabait edukia bateratzeko, igual tutorialak ikusi bat dituzue, igual irudi hau ja ezaguna egingo zaizu, ez? Da Photoshopen landu dudan iruditxo bat, geruza ezberdinetan zatitu dut, ja ikusi dugu nola importatzen diren kapak, edo geruza, Photoshop dokumentu bat edo Illustratorreko dokumentu bat importatzen duzunean, hor konposizioa bezala irekitzeko aukera zabaltzen zaizu, eta onartzen baduzu, geruza guztiak bere ordenean agertzen zaizkigu. Kasu honetan, badaukat, goiko kapa edo goiko geruza jaroilioiden irudiarekin, gogoratu begitxo honekin piztu eta itzatzen ditzazkegula kapak, urrengo kapan, hau ja ikusita daukagu, baina beti gomendagarria da gogoratzea. Enter tekla sakatuz, izenak aldatu daitezke. Bai hemen, timelinean, bai hemen project window edo proiektuaren lehioan. Hemen jarriko dugu Harold, hemen jarriko dugu erlojua, hemen gelditzen zaigu kotxe bat, hemengo kotxea rekortatuta dago eta kapa honetan dago, kotxea bakarrik. Importante, hau igual ja jakingo duzue, baina kapa bakar bat ikusteko, hemen dagoen kasilla honetan sakatzen baduzu, borobiltxo bat agertzen da, eta bakarrik aukeratuta daukazun kapa erakusten dizu. Bi kapa ikusi nahi badituzu, bakarrik bi kapa ikusi nahi badituzu, edo hiru kapa ikusi nahi badituzu, edozein kapa, baino era isolatu batean, ez? Oso onda datorkigu lantzeko kapa batean dagoen edukia. Esto es super importante. Eta ja bukatzeko, hirugarren botoitxo hau da kandadito. Kandadito da blokeatzeko kapa. Nik blokeatzen badut kapa bat, saiatzen banaiz edozein propietatea aldatzen, me va a decir que tururu, ¿es? O sea, ya ikusten duzu, me parpadea, en plan de que vas, ezin dut ezer egin, así que kandidatitoa kentzen badut, ja mugitu dezaket. Bueltatzeko kapa guztiak ikustera, berriro sakatzen dut pelota honetan, eta irudi guztia, kapa guztiak ikusten ditugu. Saiatuko naiz, daukagun 3 ordu laurden hauetan animazio osoa egiten. Oso azkar juten banaiz, edozein momentuan, moztu, galdetu, eta esan nahi duzuena. Ikusita, ez? Hemen kapa guztiak. Egia da, hemen lan gehiena Photoshopen dagoela. Ze, karo, hau marrastean, hau satitzean, disekzionatzean, klonatzeko tanpoi famatu horrekin, berregin behar izan ditut, fondoan dauden elementu asko, badaude hemen zati batzuk oso garbi ez daudela, interesatzen bazaizue, aurrerago, datorren urterako edo, egingo dugu Photoshopeko ikastaro bat. Baina, momentuz, hor, zergatik ez dago oso landuta zati hau, gehien bat estalita egongo delako, irudiei honengatik, edo atentzioa hemen egongo da, ez da inor fijatuko gizon honen atzean dauden pertsonaiak errepikatzen diren, edo ez. Así que, horregatik ez asko landu. Egia da, esaten ez badut, inorrez da fijatzen hemengo txapuza honetan. Hau ematen du argazki bat, normala, eta bere animazioarekin, horren
hasten garenean animazioarekin eta emaitza bukaerako emaitza ikustean, inor ez da fijatuko hemen mantxita batzuk daudela. Bueno, hasteko, errepikatuko dut pixka bat tutorialan ikusi duguna, zintzilikatutako dagoen bideoan ikusi duguna, aukera emanez, dozin momentuan galdetzeko edo tutorialean igual azkarregi juten banaiz, hemen aukera duze edo zer galdera egiteko. Gainera ez daukagu retardo hori, orain ja tiempo real goaz, bost bat segundu beranduago ikusten duzu emisioa, así que ja ez daukagu aitzakirik, oso berandu ateratzen dela, eta ez, ja, hau da, kasi, a tiempo real. Bueno, egin nahi duguna da, pertsonaia zintzilikatuta dagola, dagola erakusten duen mugimendua egin, alde batera eta bestera eramanez. Hau pixka bat, ja, hasita daukat, baino zerotik hasiko naiz. Lehenengo gauza, hau mugitu nahi dugu, tipo hau mugitu nahi dugu, orain, punto de anclaje hementxe daukagu, lehen hemen neuka, baina, bueno, berez, beti juten zaigu, pantailaren erdialdera, eta eje bezala erabili nahi badegu hemen dagoen ardatza, rotazioa hemen egiteko eta ez hemen, ez duela zentzurik, hau puntua eraman dezakegu edozein lekura. Hemen jartzen badugu, oinetakoaren puntan, ejea ardatza horre hongo da. Eta hortik egingo digu mugimendua. Honek eragiten du, gehien bat, rotazioa eta eskala. Egingo digu eskala, puntu hori ardatz bezala hartuz. Erdian jartzen badugu, hartuko digu eskala, puntu de anclaje jarri dugun lekuan. Eta rotaziorako gauza bera. Ordun, naturala egiteko, eramaten dugu ardatz honetara, eta hau izango litzateke mugimendua. Orain zer egin dezakegu? Ja, ardatza bere lekuan daukagula, rotazioarekin hasi. Erlojutxo hau da lehenengo keyframea jartzeko dakigu bezala. Baten diogu lehenengo keyframeari, mugitzen gea pixka bat, jo que se, 15 fotograma, hemen ikusten dugu, ze fotograman gauden. Bueno, importante, por defecto, uste dut beti hemengo iraupena edo kontadore hori dago hora, minuto, segundo eta fotograma. Orain nago a 30 fotogramas por segundo, nahi badegu aldatu, beti jun gaitezkeaz los settings de la composición, eta esan diezaiokegu que queremos a 25. Eta ya, a 25. Bueno. Hori, kasu honetan ez du importantzia handirik, baino segunetan zertarako edo ze mediorako ari zareten lan egiten oso garrantzitsua izan daiteke. Nola mugitu fotograma? Gezitxoekin ez. Gezitxoak sakatzen baditugu, egiten duguna da, aukeratuta daukagun kapa desplazatu. Gezitxoa sakatzen badugu, desplazatzen dugu pixel bat, eta mayuskulas, osea shift, eta gezitxoak sakatzen baditugu, 10 fotograma, osea 10 pixel mugituko ditu sakatzen dugun lekura. Baina aurrera egiteko edo atzera egiteko timelinean da kontrol gehi gezitxo. Eta horrela, ikusten duzu hemen kontadorean 11, 10, 9, kontrol eskerretara eta kontrol eskubitara. Eskubitara aurreratzeko, eskerretara atzera egiteko. Hau, denbora guztia erabiltzen den zerbait da. Eta, importante, ere, kontrol gehi mayuskulas, osea, kontrol gehi shift, eta eskubi eta eskerra, eskubiko gezia eta eskerreko gezia,
10 fotograma aurrerago edo 10 fotograma atzerago botako dugu timelinea. Hau denbora guztia erabiltzen da. Eta geziak eta kontrol eta hori, bai elementuak mugitzeko, bai timeline aurrera eta atzera mugitzeko oso erabilgarria da. Adibidez, baita ere, en lugar de, a ojo egin beharrean, que egin dudan bezala, jarri naiz horrela a huevo 15. Fotograma honetan, gauza pixka bat ordenatuagoak egiteko, nek askotan egiten dut kontrol mayúsculas eta abi aldiz. Nik badakit 20 fotograma aurreratu ditudala. Eta badakit zenbaki borobil bat dela. No me voy a un 14 y luego un 16, pues, jartzen dut badakit dena 10. Fotograma edo 20. Fotograma edo 30. Fotograman egongo dela. Eta hori kokatzeko exactamente zehazki keyframeak nun dauden, lagungarria da. Orduan, pues ya está. Daukat hemen fotograma bat, lehenengoa hemen erlojuari emanez egin dut, eta hurrengoa hemengo botoitxo honetan sakatuz. Beste erabat automatikoki keyframe bat sortzeko, behin keyframe bat propietate horretan daukazunean, basta, bakarrik balorea aldatzearekin nahikoa da beste keyframe bat sortzeko. Baina horretarako beti lehenengoa sartuta egon behar da. Berriro sakatzen badugu, demagun hemen fotograma pilo bat ditugula, sakatzen badugu berriro erlojotxoan, desagertzen dira guztiak. Ezabatzen dira, galdu dugu lan guztia. Kontuz, erloju horretan sakatzean. Borratu ditut erakusteko, mugitzen badet orain, ez digula fotogramarik keyframeik sortzen, ez? Orduan, jartzen naiz hemen, lehenengo fotograma sortzen dut, 10-20 fotograma aurrerago egiten dut mugimendu txiki bat, eta badaukat. Lehenengoari ere pixka bat beste aldera moituko dut, +3, eta honetan, +12. A ber, nola ditzen da? Mantxua baino ondo. Beste 20 fotograma, eta berriro, +3. Eta horrela, ikusten. Eta beste 20 fotograma, pagatuko dut. Keyframe hau, behin gainean sakatuz selekzionatzen dut, eta egin dezaket Ctrl-Copy, Ctrl-C, eta gauden lekuan Ctrl-V ematen badiogu, pegatuko du, kopiatu dugun fotograma. Eta kopiatu daitezke banan-banan, edo lerro bat. Kasu honetan, egiten dut copy, eta hemen paste ematen badiot, egin dut hemen, pegatu ditut, aukeratu ditudan fotograma guztiak. Egingo dut prebioak egiteko espazioari ematen badiozu egingo du aurre ikuspen bat, 0 hori emanez beste aurre ikuspen bat egiten du, eta soinua izango bagenu teklado numerikoko puntuari emanezkero egingo zuen audioaren prebio bat. Guzti hori konfiguratu daiteke leiho honetan, preview audio honetan. Hemen shortcut jartzen duen lekuan aukeratu dezakegu. Si le doy al espacio, incluimos audio, vídeo, la región de interés nahi izan ezkero, nahi dugu caché, aurre kalkuloa egitea, mugimendua, kalkuloak ikusi baino lehen egitea, azkarrago gero, dena fluidoagoa ikusteko, edo ez, berdin zego, kasu honetan oso datu gutxi mugitzen ari dulako, rangoa, nundik nora, si full screen, si no, desde donde dispara, bla, bla, bla. Milaka aukera daude, batzutan interesgarria da full screenean ikustea, eta gero hemen,
ikusten duzea aukera asko daudela. Puedes dar al espacio, al cero, mayúscula más espacio, mayúscula más cero. Ni normalean daukat, por inercia, mayúsculas gehi cero, daukat jarrita a full screen. Hori batzutan balio zait, sakatzen badut orain mayúsculas gehi cero, pantalla kompletan ikusten dut. Eta batzutan behar da handian ikustea. Jolasteko terreno asko dago hemen, eremu zabala da lo de los previos, baina bueno, normalean horrela ikusteko dendar por casa, espazio edo zero. Bueno, hemen zer ikusten dugu, lehenengo problemita, mugimendua norabidez aldatzen denean oso zakarra dela, ez? Oso bortitza, pak, ez dago inolako inertziarik. Orduan, bueno, hau omen ikusiko dugu gainetikan, sakonduko dugu askoz gehiago keyframeari buruzko atalean. Baino, itzuliz aurreko asteko ariketaren arazora, hemen, en keyframe assistant, horretako aukeratzen ditugu keyframe guztiak, eskubiko botoia, keyframe assistant, eta hemen aukera asko daude. Easy aukera hau honetan sakatzen badugu, ikusi nola aldatzen den keyframeen forma, horrek esan nahi du, orain mugimendua askoz leunagoa dela. Egingo du frenazo txiki bat fotograma batera iristen denean, eta azeleron txiki bat fotograma horretatik ateratzen garenean. Ikusten, orain askoz naturalagoa dela mugimendua. Eta ja, naturalagoa egiteko, pues igual, balore hauek berdinak izan beharrean, da pixka bat txikiagoak egin ditzazkegu. Hemen 3 izan beharrean 2, eta ikusi zer gertatu zaidan, denak aukeratutak nituenez, keyframe guztiak aukeratutak nituenez, eskuz balore bat sartzean, aldatu dut keyframe guztietako balorea. Kontuz horrekin, hori askotan gertatzen da, eta kontuz ibili behar da. Orduan, nahi dut bakarrik fotograma honen balorea aldatu, eta hemengoan -12 izan beharrean, -9. Eta hemen 1, eta hemen 4. Eta hemen joango da, pizkanaka, mugimendua mantsoago inez. Bai, gelditu arte. Hortxe haukagu. Orain zer nahi dugu? Orain nahi dugu erlojua mugitu. Orain erlojua, bueno, printzipioz, hemen eukiko zuen aingeruketa puntua, eta rotatzen badugu, lotuta daukat, barkatu, hau ez dut oraindik esplikatu. Erlojua rotatzen badugu, mugimendu hau egiten du, guretzat zentzu gutxi daukala. Errepikakorra izango naiz, baina eske hau oso importantea da. Punto de anclaje hau, ainguraketa puntua, hemen jartzen badugu, ja, mugimendua, pues, zentzu gehiago dauka. Eta, orain, egin nahi duguna, da, jaroljoiden irudia, edo kapa hau, lotu erlojuaren kapari. Horretarako, hartzen dugu, aukeratzen dugu jaroljoiden kapa, eta hemen, kiribil forma duen botoitxo honi ematen badiogu, agertzen zaigu, lerro bat, marra bat, eta marra hau, eraman dezakegu nahi dugun kapara. Hau oso intuitiboa da, nahi gustatzen zaite sistema hau, de enlazar, ez? Nola lotu, elkartu kapak. Erlojuaren gainean
usten badut, hemen agertzen da, kapa 2 erlojua. Parental link, osea, ze geruzarekin dagoen lotuta erakusten digu lehiotxo honek. Eta orain, erlojua mugitzen badut, jarolioit erlojuarekin mugitzen da. Izatez lotuta dago. Eta jarraitu dezakegu jerarkia honekin, beste kapa bat bestearekin, eta horrela, hori ez, nolabait, jerarkia bat osatuz. Nik orain hau lotzen badet kotxearekin, hemen ez diogu izan ipini, baino kotxea. Orain lotu dut erlojua kotxearekin. Kotxea mugitzen badut, kotxearekin batera, dena mugitzen da. Askatuko dut, Ctrl Z egin dut, eta fuera. Bueno, nahi dugu erlojua mugitu. Erlojua mugituko dugu hemendik, izkina, engantxe honen izkina ez ikusteko, estaltzen dugu horrela, erlojuarekin, eta keyframe bat sortzen dugu. Joango gara, emango diogu pixkat iraupen gehiago, 4 aldiz sakatu dut kontrol maiuskulas eta eskubiko gezia, orduan 40 fotograma aurreratu ditugu. Eta hemen, jaisten zaigu erlojua pixka bat. Aurreratuko dut, 1, 2, 3, 4, 5, eta ingo dut pixkat, inertzia pixkat, rebote txiki bat, 1, 2, 3, 4, 5, 6, eta hemen, utziko dut, horrela, justu, nun bukatzen den irudiaren zati hori, kutsi gabe, ez? Horrela. Eta ber nola gelditu den, oso mantxua. Zaigu gustatzen. Oso astiro dijoa. Orduan, aukeratzen ditugu keyframe guztiak, eta alt tekla sakatuz, konprimitu edo expanditu ditzazkegu aukeratutako keyframeak. Hau oso guai da, horrelako gauza konpontzeko, abiaduraren arazoak konpontzeko oso ondo dago. Eta oraindik zait asko gustatzen hau, horrela, oraindik astiro dijoa. Vale, hau ja hobeto dago. Poin. Eta ze problema dauka? Bi problema. Alde batetik, hori, keyframe norabiaren aldaketa oso bortitza dela, eta hori geruza guztien keyframeak hartuta, altena, dena batera egin daiteke? Horrela. Bai, egin daiteke. Aukeratu ditzazkezu kapa guztien efektu eta propietate guztien keyframeak, eta, ikusi duzu ez? Desplazatu. Toma! Bai. Hori oso guai dago. Orduan hemen daukagu aurreko problema, mugimendu oso bortitza dela, orduan, bueltatzen geha keyframe assistant, easy, eta suabeagoa izango da. Eta niri molestatzen dit orain pixka bat, rebote hau antinaturala dela. Osea, erlojua bueltatzen dela oso gora. Orduan, ikusiko eta hemen ze balore daukan, hemen -3, eta hemen -9, pues igual, hain urrun jun beharrean, -4, que haga un poquito menos el rebote, ¡pam! Ya está. Eta horrela. Eta segitu haua. Ez? Jarraian. ¡Pam! Bueno, gutxi gora bera, badaukagu. Orain gutxi egiten dula, iruditzen zait.
termino medio bat, horrela. Bueno, hau dia da pixka bat cuestión de gustos, Ikusten duzea, bueno. Vale, badaukagu. Orain, kotxea. Hemen daukagu. Kotxe bakartia. Bueno, hau, desplazatzearekin nahikoa, Lehenengo fotograma sakatzen dugu. Oneraino, hemen animazioa bukatzen da, bueno, 6. segunduan bukatuko dugu. Eta, markatu, daukat oraindik erlojuaren kapa kotxearekin lotuta. Orain kenduet. Beste erabat kapak lotzeko, lazito hau erabili beharrean, niri asko gustatzen zait, ze oso visuala iruditzen zait, baina, bueno, burmuin sesudoagoak edo serioagoak baldin badituzue aukeratu ditzazkezu ere hemen kasilla honetan sakatuz, erakusten dizkizu, hemen kasu honetan bakarrik 4 kapa ditugu, baina 100 kapa izango genitu, hemen agertuko lirateke, eta aukeratzen duzu lotu nahi duzun kapa. Bueno, hemen gaude, 6. segunduan, hartzen dugu kotxearen kapa, eta mugitu dezakegu, bai balore hauek mugituz, edo kasu honetan, niri erresago egiten zait, bisualki egitea. Aukeratzen dugu, eta ibilbidea egingo balu bezala. Hemen zer problema daukagu? Bueno, mugimendua lineala da, eta bueno, nik uste nahiko ondo dagola, baina tamainarekin ere jolastu beharko genuke, errealistagoa egiteko hor perspektiba dago, eta kotxe hau aldamenean daukan kotxekin konparatuz, oso ondia da. Orduan, eskala, lehenengo fotograma, azken fotogramara juten gea, eta hemen txikitzen dugu eskala pixka bat. Zer gertatzen zaigu? Juten zaigula gora. Zergatik? Punto de anclaje hemen dagolako. Eta eskala, puntu hau ertz bezala hartzen duelako. Orduan, zeukera ditugu. Edo berriro hasi animazioa, eta punto de anclaje bere lekuan jarri, hemen, kotxearen erdian, baina orain zer gertatzen zaigu, punto de anclaje mugitzean, kapak bilatzen du, fotograma keyframe honen bukaeran, bilatzen du erdian daukan punto de anclaje horren lekua. Orduan, behin animazioa egina daukagunean, ezin dugu punto de anclaje edo ainguraketa puntua mugitu. Orduan, konponbide bat, desplazatu. Desplazatu, kasu honetan, mugitu dezakegu. Bi keyframe daudenez, mugitu dezakegu. Horregatik oso importantea da animazioa egin baino lehen, konprobatzea ainguraketa puntua bere lekuan dagoela. Vale. Bueno, pues ya, eskala mugitzen da. Baina hemen beste problema bat daukagu. Tenemos el esfumatura hau daukagu, ez? Urruntzen den heinean, irudia definizioa galtzen du, ez? Gardentasuna irabazten du, edo txurira joaten da, ez dakit, lambroa egongo balitezela, edo. Orduan, kotxearen kolorea ere aldatu beharko genuke. Hori egiteko aukera asko daude, igual lagunduko lukere bai, pixa bat, transparentziarekin jolastea, baina transparentziarekin jolastea bere arriskua dauka. Ze sistema diogu,
transparentzia integratuta geldituko da, baina atzeko partean zerbait baldin badago, bihurtuko zaigu pixka bat el kotxe fantasma, ez? Azkenean gardenagoa bihurtzen zaigu. Baina kasu honetan, nahiko sinesgarria da. Ez diot gardentasuna asko eman, 10 puntu bakarrik, ikusten dago al 90% de opacidad, eta ja kolorea, da pixkat jolastea horrekin, ez? Por ahí. Baina, hori gutxi balitz, badago bete aukera efektuekin jolastea. Eta efektuekin sartuko gea ere, ez? Ikastaroaren bukaeran badago ikasgai oso bat efektuei buruz. Baina, hemen dago corrección de color edo color correction, eta hemen, kolorea edo tonalidade hori argitzeko era asko daude, jolastu dezakegu brilloarekin eta kontrastearekin, edo levels, nivelekin, baina, orain horrela era azkar batean egiteko egingo dut horrela. Aukera bat da, efektuak bilatzeko, aukera bat da, eskubiko botoia sakatu, efektuak eta hemen bilatu, nik egin dudan bezala, baina hemen, en ventanas, dago aukera hau, effects and presets. Hemen sakatu ezkero, lehioa ireketzen zaigu, eta hemen bilatu dezakegu, ez? Hemen buskadore bat da, buskadore bezalako bat. Orduan, brilloa aldatzeko filtroren bat nahi badegu, hemen dago, ez? Bright jartzen diot, eta, filtro ezberdin batzuk daude, hau arrastratu dezaket zuzenean kotxearen kapan, ja jarritan euken, eta gauza bera, keyframeekin jolastuz, lehenengo fotograman brillo 0, eta azken fotograman, pasatzen banaiz, ikusten ez, dagoela hemen dizdirak botatzen, eta alderantziz, eta ilundu dezaket, ez? Eta kontrastearekin ere, gauza bera, jolastu dezaket, joten esazierara, hemen efektuak zabaltzeko timelinean, gauza bera. Hemengo triangelutxoan sakatuz, efektuak, agertzen zaizkigu aplikatutak dituen efektuak, eta hemen brillo e kontraste. Brillo e kontraste efektu bakarra bezala ulertzen du. Zedia bi parametroak daudela efektu berdinaren barruan. Hemen kontrastean ematen diot ere, meton keyframe, 0 balorean, eta bukaeran, igoko dut opazidadea, jarriko dut bere, kenduko dut keyframeak. Ikusi egun bezala, erlojutxoan sakatuz, desagertzen da, eta orain denbora guztian, 100% izango dugu opazidadea. Orain kontrastea jeitsiko diogu pixka bat, brilloa ere jeitsiko diogu, eta parametro hauekin jolastuz, lortu dezakegu, oraindik oso kontrastatuta ikusten dut, baina, zegiteke, ja dago pixka bat hobeto, kontrastea honditzen badiogu, beltzak beltzagoak izango dira, eta jeisten badugu, lehuntzen ditugu. Eta oraindik ez baldin badugu, nahi dugun lekura iritsi, beti, jolastu ezaku beste parametroekin, adibidez saturazioarekin, edo niri asko gustatzen zaidan filtro batekin, ez naiz luzatuko honekin, baina lehen aipatu ditugun nivelak edo levels, oso ondo datorkigu. Hemen agertzen da histograma bat, sakonduko dugula ere honetan, oso txikia dela denez kapa honen edukia
hemen ez digu informazio haundirik ematen, ez? Baino egin dezakegu beltzera bota, txurira bota, edo erdiko bide bat bilatu, gazen piztera, ikusteko, bueno, orain pasatu naiz, kenduke dut brillo kontraste, bueno, mantenduko dut. Ikusten duzu, ez? Nola, bueno, gutxi gora bera, ari naiza ojo, baino ikusiko dugu aurrerago filtroa nola funtzionatzen duen, ze oso erabilgarria da. Baina, bueno, beltzak eta txuriekin jolasteko, beltzago egiteko, edo txuriago egiteko, beltzak txuriagoak egiteko, bueno, hor gaude, gutxi gora bera. Eta etxiko dugu, leiho hau. Eta hortxe daukagu. Zer gertatu zait? Ikusi nola hemen, ez dizkiot keyframeak sartu. Eta hemen dago deslabau. Dago bukaerako baloreekin. Ordun, levels filtro honi keyframeak sartzeko, hemen histograman sartzen diogu, onera juten gea, eta irekiko dugu berriz ere, bueno, beti eman diezaiokegu resetari eta zerora juten zaigu. Ikusten duzue. Bukaerako fotograma sartuta geneukanez, reseta egitean lehenengo fotograman hasierako baloretara bueltatzen da. Ulertu da? Bale. Bai, oso ondo. Badaukagu. Espero nun baino azkarrago egin dut. Ordu laurden bat sobratzen zaigu. Así que ez dakit, galdera baldin badaude, galdetu eta bestela egingo dugu gauza bat Harold Lloyd gaixoarekin. Gelditu da hor kolgatuta. Hemen ikusten dugu non bukatzen den mugimendua. Egin daiteke marrazki bat, linea bat edo, eta mugimenduak horri jarraitzea. Bai, posizioak keyframeetan aldatzen ibili ordez. Egin daiteke. Egingo dugu froga kotxarekin. Kotxaren kapa, kenduko diot pozizioko keyframeak, egingo dut solido berri bat, hau ikusi genuen lehenengo ikastaroan, lehenengo sesioan, eskubiko botoia hemen utzik dagoen leku batean, ze kapen gainean egiten badugu, beste aukerak agertzen zaizkigu. Ordun, egiten dugu kapa berri bat, edozein gauza izan daiteke un shape layer, izan daiteke solido bat, berdin zaigu, egingo dugu solido batean. Ze kolorea, erabekiko dugu arroxa, edo morea, morea. Pum! Hau bagenekien egiten, Eta hemen, solido karpeta hau sortu digu, programak automatikoki, non purpura hau sartu digu. Demagun egin nahi dugula mugimendu bat hemendik, eta gero hemendik, eta gero hemendik. Nik hartzen bat, maskarak erakusteko M tekla da. Maskara hau, eta copy egiten badut, etorri naiteke kotxearen posizioaren propietatera eta paste bat egin, Ctrl V. Eta ikusten duzu nola
ibilbidea, mugimenduaren ibilbidea hartu digu maskara horren, marrazki horren edo linea horren forma. Orain, playari ematen badiot, ikusi, kotxeak zer egiten duen. Kenduko ditut beste kapak. Hau zan galdera? Eta gero, claro, aukeratutako keyframe hauekin, egin daiteke edo zer gauza, aurretik ikusi dugun gauza guzti. Eta marrazkiaren luzeraren arabera egiten du abiadurak. Galdera ona. Bai, baina. Hau da. Kenduko posizioak. Nik uste dut hartzen ditula bertizeak abiadura kalkulatzeko. Zer nahi dut? Egin dezagun froga, orain txartan ez nago oso ziur, baina nik uste dut hemen mugimendu, maskara honen tarte honetan sartzen baditugu bertize asko, bertizeak dira, ari naiz, maskara bat sortzean luma tresna honekin, sakatzen duzunean, sortzen dira lerroak. Lerroaren gainean jartzen bazara, ikusten duzuen nola plus edo gehi ikurra agertzen zaigu punteroaren ondoan, horrek esan nahi du, gehituko dula bertize bat. Eta bertize guzti hauek mugitu daitezke, arrastatu daitezke, eta bezier kurbak direnez, tiradoretatik forma modifikatu dezakegu. Goazen ikustera, ertzen arabera kalkulatzen duenik abiadura, ki igual ez. Jartzen gara hemen, eta pego. Ez, abiadura berdina egin du, hasi que imaginatzen dut luzeera izango dela. Egia da, sartu ditula hemen keyframe gehiago, hori da. Sartzen dudan, maskaran sartzen dudan ertz edo puntu bakoitzangatik keyframe extra bat sartzen dit. Baina abiadura ez du aldatzen. Luzeagoa egiten badugu, beste txiri buelta bat emateko esaten badiogu. Vamos a ver. Bai, ikusi noraino iristen diren keyframeak. Bai, marraren luzeraren arabera egiten du abiadura. Hemen azkarrago egiten du, buelta askoz gehiago ematen ditulako, eta iraupena ere luzeagoa da. Baina, bueno, azken finean, abiadurarena niri ez zait iruditzen hain garrantzitsua. Ze behin ibilbidea markatuta daukazunean teknika hori erabiliz, abiadura beti modifikatu dezakezu ikasi dugun hori, ez? Alt gehi expanditu edo kontraitu teknika hau erabiliz. Horrela, abiadura mantsoagoa da, eta alt gehi mogoioi horretan jartzen dugu, eta asko azkarra egingo du, baina importantena da ibilbidea. Gero, beste teknika asko daude, ez bakarrik marrarena, izatez importatu ditzazkezu Illustratorretik forma vektorialak eta hemen posizioan
pegatu, eta, bueno, aukera asko daude, edo niri grazia asko egiten didan txorradita bat, baina adibidez, bueno, erabilgarritasuna dauka, nik orain, orain arte, erabilgarritasun bakarra ikusi diot, baino trackera, ez? Non dago? Ez nahiz gogoratzen nun zegoen. Motion Sketch, hau da? Bai, hau da. Motion Sketch. Hau da, arratoiaren mugimendua simulatzeko. Hau da, zuk mugitzen duzun, arratoia arratoiarekin edo punteroarekin egiten duzun mugimendua erreplikatzen du nahi duzun geruzan. Hau da, kotxea. Guazen esatera, importantea da nun zauden, lehenengo fotografa jarriko gara, hasi kaptura egiten. Eta nik egiten dut txupi, hemendik, onera, eta onera, hemen galitzen naiz, eta onera jo mugitzen naiz. Sortu dit, egin dudan mugimendua, jarraitzen dut kotxeak. Eta hau dago guai, puntero bat simulatzeko After Effectsen bertan, ze mugimendua ezin da naturalagoa izan, puntero batekin egin duzulako. Baina hori da, ikusten diodan erabilgarritasun handiena. Oso trebea baldin bazara arratoiarekin, marabillak egin ditzazkezu, baina da guai, bai, da txorradita bat, da hor nahiko iskututa dagoen tresna, eta, bueno, bere puntutxoa dauka. Eta beti bezala, sortzen ditu keyframeetan, egin dezakezu, handitu, txikitu, kendu, selekzionatu batzuk, desplazatu, pausak egin, duplikatu, insertatu, copy, paste, bueno. Hor daukagu, kotxe eroa. Beitu zeporta. Euli, bueno, claro, zuzenean ezin ditut hitz lodiak esan, baina euli polita. Bueno, borratuko eta hau, bukatzeko, nola hau betiko legez, zintzilikatuko dudan, hori, proiektua jeitsi alizateko eta zuek salseatu alizateko, esaten dizuet, beti bideo honen deskripzioan jarriko dut lotura proiektu hau deskargatu alizateko, orduan pizkat txukunduko dut, egingo dut, nun daukat kotxea, galdu egin dut, hementxe dago. Claro, hemen reset eman diot, eta juntzait, punto de anclaje zegoen lekura. Bere, karo, hemen reset ematen badiot, balore guztiak zerora jartzen zaizkita, hasieran zeuden bezala. Efektuak ezik, propietateak, esan nahi dut. Orduan jarriko naiz hemen, posizion, eskala, joango naiz bukaerara, egin mugimendua, eta txikituko dut, eskala, erabiliz. Berriro, puntu de anclaje gaizki daukat, baina ikasi dugu nola konpondu. Eta badaukagu, ordua daukagu, animazioa bukatu dugu, ikasi ditugu trukito batzuk, eta bukatzeko 2 minutu falta dira, bueno, hori esandakoa, nik zintzilikatuko dudala hau adibiliz, hau bideoa jartzean, hor lotura jarriko dugu, deskripzioan, eta esaten dizuet, ahal badezue, orain arte egin ez duenak, arpide dun egitea, YouTube, Larrotxene bideoko YouTube kanalera, ze arpide dun izatera iristen bagara, gure URL edo gure elbide propioa izateko aukera ematen digu, eta orain arte daukagun elbide super luze irakurtezina galimatias imposible bat erabili beharrean, erabiliko genuke youtube.com/larrotxanebideo. Eta ia hortxe gaude, uste dut 5-6 bat lagun falta direla 100era iristeko, así que
eskertuko genizueke arpidetza hori egitea. Besterik gabe, mil esker hor egoteagatik, bihar emanaldi polit bat zuzeneko bat izango dugu oso divertigarria izango dena, herri watch-eko lagunekin, eta bueno, eta suposatzen dut, datorren astean, naiz eta deka etxean programa uste dut ja aste honetan bukatzen dela, eduki digitalak egiten jarraituko dugula, espero dut. Así que, Larrotxaners, datorren aste artera arte. Kaixo naroa, berandu zabagatoz. Bueno, mil esker, hortxe egoteatik, eta hurren arte.